Egingo dizuen anekdota da kontatuko dizuen. Ben gehien hau zamatu dugu zatzu, eh? Mazortzi, mazazpia, mazzei hortzen. Honi behin joan nahi zoperara. Hau anekdota hau kontatuko dizuen, ez zer ikusia dauka zuiko. Behin joan nahi zoperara. Konbidatu ditut. Ibarreko landa hori kasen batek. Mala urte dituenean, nire lehenengo bertso saioak egin dituen Intxizu ikastola, hemen ondoan dagoen ikastola. Horra zinitzen bertsotan, esateko moduan. Nire, gure, nire irakasle bat, hor zegoen ordezkapen bat egiten, eta daitu dituen. Eta, amala urte, amabost urte gen euskala, zuei izgraza ez, ez? Ez dizua, jola, baina nire ilusio egiten kontatzen. Amala, amabost, amasei, amazazpi, urte euskanean, urtero etortzen nintzen areto honetara bertsoak kantatzera. Hemen egin dituen nire lehenengo bertso saioak institutu honetan. Eta beti broma bat izaten genuen, euskan amabost, amasei urte, amazazpi, aurrean gure adinekoak, beste herri batekoak, tortzen ginen ilusioarekin arzipia, vamos. Eta promedan bukaeran beti, botatzen genuen bertso bat normalean, imaginatu, orduan ere bertzotan ez genuen egiten gauza askori buruz, baina botatzen beti bertzo bat ligatzeko daukat gogoa, imaginatu, eta zaten duen eta berat, orduan telefonak zure mobilak ere zarra gara beratzi lau, lau gozei, ez da izan, da nire telefonoa zaten genuen ba, beti guzurretago telefona botatzen genuen baina urte baten beretakoa, sin mat eta genuen beretakoa. Eta repente etxean jasotzen dut dei bat, hemengo ikasle batena. Bueno, jaso zuen nire hau. Eta, arkaiz, operanako edo, ez dakiz, kontatu dit operan edo, gombiatu nahi zituzte. Eta joan itxean berdiren traiate ikuste. Ez itxean asko gustatu. Eta, bueno, baina ondo pasatu nahi. Eta hemen hasi zen aldi dut, hori bateko latak ez dut.